eguzkia badatorrela badirudi eta ni horretarako prestatu naiz. Bixera eta betaurreko eta guzti, bai. Eguzkia normalean ekialdetik etortzen da, baino gaur hortikan azalduko zaitu. Ba eguzkia etzaigu platuan barruan sartuko, baino gaurko gonbidatuak eguzki bat irabazi du eta etorriko da dizdiratxo. Hemen dugu gurekin Paul Arrillaga, dizdiratxu, argitxu eta eguzkitxua. Ongi etorri jauna, zer moduz? Ondo, eskerrik. Eta gaina eguzkiaz aparte, baita ere sari gehiago jasotakoa, zehazu, ez da? Bueno, pila bat ez dara, baina zeo zein dugu. Zeo ze, eta txukuna gaina. Bueno, aurrekoan hemen erreportai txukun bat intzen un rabiole arba txangurrona, gauk ni jarriko eterrezetan gainean, bale? Earki. Ingo deu lupilla beteta itxaskikin, krematxo bat azena jana, eta gero zerbait lagungarri. Eta aldi berian, ezautuko deu, zazpi jatetxia. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Paul, garatuko izue pausuz, nundik noa ibiliko gean, vale? Ingo deuna da lupilla beteta, eta lupilla beteta iteko, ingo deuna da lomotxo bat ateko jau, hau ja, eskatak enduta dazka, lomo hori erditikan irikiko deu, eta hor beteko deu otarraizka eta karabinerokin. Nola ingo deuna asketa hori? Ingo deuna da porrua goxatu gurinetan, behin goxatzen deunean gurinetan, bertara botako ditugu buruak, buruak ondo zanpatuko ditugu zukuk eta dan ateatzeko. Gero, ingo deuna da buru horiek atea, berta botako deu azafrai pixkat, salda pixkat, gozatuko deu, eta bukaeran azkenengo bi minututan botako deu gorputzak txikituta eta gozatuko deu, eta zuku hori pixkat likidio gigatzen bazaigu, harto irinakin pixka loituko deu, hor barron zartzeko, vale. Eta izango da plater printzipala. Launtzeko ingo deuna da, hemen, tipulina eta azena joa ingo deuna da gurinetan goxatu ere bai, behin ondo goxatzen deunean arraiz alda botako diou, utziko deu murrizten, gero birrinduko deu, iragatzi eta txukun-txukun gatzan puntuakin jarri, lagungarri jartzeko. Eta amaitzeko ingo deuna da mendazkau, barazkitxo batzuk, tipulina, kuiatxua, azena joa eta tomatia, ingo deudana konkase, dala lauki txiki txikitan da garbi-garbi, eta beste alde batetikan, kineo hori ingo deuna da, egosi, irukoitza ura jarriko jau, eta egosi ostian, gehingo ituguna da, oikon kasera gaunian salteatuko deu, eta dena nastuko deu, eta baitare lagungarri jarriko deu. Berezitasun bat, gaur ingo deuna da lubila egosita. Ingo deuna da, lomotxo hori ateatzen deunian, igual lomori pusketetan ingo deu, eta gero ja, betegatakoa sartzen dionian, ingo deu, plastiko filmakin. Bueltatxo bat emango jau, holki bat bezala itxita jarriko deu, eta egosita ingo deu garbi-garbi jateko, bale? Bakit pena mateula, ni holako lupi bat gatenian etxian, eta parrila pistetet zeitua, baina bueno, hemen parrila ez da gau, eta zoze berezia ingo deu, eta aldi berian, nola ez, ba, Paul ez autu. Eta hemen, ingo deuna da, ni lupila garbitzen da ziko naiz Paul, eta zu adibiez, krematxon egin jarriko zea, martxan, bale? Hemen daga zu bai tipulina eta zena joa, zuri gailua emango izut, vale. Eta gero gurina jarriko deu martxan, eta hor goxatzen jarriko gara, bale? Eta nik lupilla, bueno, igual lupilla geleno gehoxo garbitu gert, lehen dabizi porrua gurinetan jarriko te bai dantzan, bale? Vale. Bueno, eta hau esan da, mingaina eman berdio, bale, Paul? Venga, bota ba. Bueno, esan deu, bueno, azteko da ben zoriona, lehen urtean sol bat eman zizuten, eta loko hausak beti beti teile, ez da, laneko gogoio jartzei, bueno, ez da? Ondo datorkin. Ondo etortzea, ez da? Diruik ez du ematen, baina... Ez, akorto plato esaten den bezala, ez. Baina, bueno... Baina luzea igual bai, eta jendia babintzatu gore gehiokin jutea, ez da? Eta lan ahitek gore pixkada motibazizu, ez? Ondek, ondek. Eta zesan bernian, horrez gain, bazekia sari gehiok jasotakoa zeatelare bai. Zesari mota jaso izan dituzue, zazpi jatetxian. Bueno, sarioik etzian hemengo oango jatetxian izan, ez? Ah, bale, bale. Leno
pintxotan ibiltzen ginean gehiago. Lehenoko jatetxia, lehenoko taberna. Ze jatetxe zen duka leheno? Lehenoko genukan taberna bat. Taberna bat, bale. Zazpire izenazun eta Samartzean kalian zen. Bale. Zue jakiteko Donostian dago bere zazpi, Santelmo Museoan, ez da? Zer atikan, zautan eba da, gau zazpi taberna. Naztuta jungo zian batzuk aria eta bestiak onea eta hola, ez da? Ez da lehenengo aldia. Badaude zazpi jatetxe gehi Euskal Herrian? Omen daude, eh? Omen daude. Zautzen Donostin bat, eta nik ez dide zautzen, bino... Beste bat eba dago. Bai. Ados, ados. Bueno, Paul da Donostikua, jagiteko, bale? Bueno, Paul, eta esan dezu leheno, San Martian kalean zenuetela, eta han etorri ziara sari batzuk pintxuanak, ez da? Bai. Zerrenak izan zian? Gipuzkoa mailan egin genuen lehenengo postua pare bat aldiz. Bale. Behingo batian, txipirioak inindako pintxo batekin. Bale. Txipirioan tintan, ba, beste bertxillo bat. Vale, nola izan zan, kontatu pixka eta, bueno, zan, pixka bat, txipiroian tintan osagai guztiak, baino beste modu batien jarrita, ez? Ba, txipiroian saltxa esfera batien jarrita, perretxile botatzen egun hoi, ba, ondar batien sartuta, platerian, txipiroia plantxan, txipiroia, vale. Bai, txipiroia txikillak, salda bat, pelaio edo txipiroian salda konzentratu bat. Tipula saltza hola goxo-goxo, bale. Eta horrekin irabazi zenun, ze sari zehazki? Hoi izan zan, ba, Gipuzkoa mailako pintxo lehiaketan saria. Vale. Lehenengo postu. Guen dala zenbat urte izan zan hori, Paul? A ber, ba, guen dela izango zian. Sei bat urte hortik? Sei bat urte hola, vale. Memoria txarra zakat. Memoria txarra zakat. Hortik ebiliko da. Vale. Urte batzu pasatia lalegila, ez da? Bai, bai. Vale, eta noiz hasi zinean, zazpi jatetxian martxan, ja Santelmon da ona. Santelmon hasi zinean, oan dela bi urte. Oan dela bi urte. Bi urte, damakit esaten, igual urte bat. Bai, ja iru izango dira. Bi urte terdi iru izango dira. Vale, vale. Nolatan hasi zinean, ja, tabernatikan jatetxia salto erin? Nolatan? Bueno, ba, pixkak gorputzak eskatzen zigun, ez? Ezkenin, guk nahi genuna zen, ba, bai... Sukaldaritza arluan eta ardo munduan ebai pixka bat pauso bat aurre gain, ez? Bale, bale. Eta orduan tabernak etzigun usten. Limitatuta sentitzen zinaten, ba, ez da? Bueno, tabernako kontzeptua zen eta zerbitzu aldetik, bai sukaldaritza aldetik eta ardo munduan garatzeko aukera gehiagi etzen. Bale. Orduan, zan genuen, gorputak eskatzen zigun eta... Eta gorputza ikasun jartzaio. Eta hola, teazen dira gauza. Gorputza ikasun jartzaio nian, geho goguak initen dira gauza, eta gana horrea. Bakitor, bikotekin zaudela, zaudela bakarrik, ez da? Esperintze, bueno, bikotekin da geho lantaldiakin, ez da? Bai, maite nere... Hauzutako jarriet, eh? Eskerrik asko. Bota tipula bertara. Maite nere neskalaguna, bazkidia... Hoxe. Dana. Dana. Nere aurren ama, ba, oidek, ez? Eta, bueno, hasi ginen zazpin, oan dela mar urte... Eta ekipo hona itxen genula konturatu ginen. Bikain. Gaur arte ez dala gutxi. Eta beste askoan izan dadila, eh? Bai. Ona. Eta, bueno, eta goain arte ez. Ekipo hona hasi ginen, egin genuen ekipo hona, eta gaur arte, ba, hortxe gabiltza. Ze motatako sukaldia itezen uten lehenoko tabernan, eta ze motatako sukaldia iten dezu guain, zein izan daldaketa hondi jena? Leno lantzen genuen bateze pintxua mundua. Pintxuak, pintxu beruak. Bai, pixkat informalagoa esango duke, ez da? Bai, zerbitzu azkarra goat, ez? Bapatekua, esatu nintzen. Ados. Eta, bueno, hemen, indegun pausua da, jarri degula jangela bat. Jangela bat, zerbitzua zaintzen dan, eta sukaldaritza aldetik, bai, pixka produktu aldetik mimatzen da gehiago. Bale. Edo gehiago gastatzen dugu. Eta, ba... Zukaldatzeko moduare bai, pero pixka zaintzen da, ez? Aldaketeik handi jena da, tabernatik jatetxea pasazea. Oida, oida. Karta eta dastak eta menua ikien deula. Bale. Eta, adibidez, zer da, bakit oso zukaldaritza tradizionaliten dezunela, lapikoko zukaldaritza. Baina, zein dia zuen etxeko, adibidez, ezin dian falta platerak? Ba, beitu, guk, hemen danamagagu bi urte, ez? Orduan, oandikan goiz da, plater historikoak, daudela esateko, ez? Bai. Orduan, baina, bueno, bai, ondo funtzionatzen nahi diala, ba, pare bat, hemen programatan azaldutako... Ravioli, nola ez? Txanguro ravioli, oi? Ravioli hori, ai, ama. Oso ondo funtzionatzen nahi da, gehore, bai, pitxoia edo usakubia... Pitxoia, bai. Azkenian guri, gure sukaldaritza edo guri bizitatzea tortzen dien jendia da, ba... Gixatuk eta lapiko sukaldaritza hori horren bila dihoana, ez? Mona. Eta horrekin zeikusia dakana, ba,
Ondo, eta Paul badaude hor en plater batzuk edo bat baino gehiago aurreko zazpi tabernan lantze zenutena eta ezin izan dezuena kendu zuen bila horren etxea joten dialako. Bakit hor nidak alzu bakailua eta bakailon tripak ikin indako plater bat. Bo, nera eta askotan jotekela jatea gaina, bai, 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 ez totzea, bai. Zuaitak arraizo paskatzeo. Arraizo paskatzea aldo. Zuaitan bitartez ingenun arraizo pagoi kartan sartu. Ah, bai, eh? Zuaitan gatik. Vale, vale, vale. Zuaitan eta belaunak. Ondo, ondo, ze launekin jutek, Donostiko launekin hola? Ba, ertzak inongo dian, bino... Txakolindegiko bazkidikin, vale, Iñaki eta eh? Juan Jolanda eta hauekin jungo. Vale, vale, jende jatorra, jende vale, jatorra. Vale, ona, ona, ona. Bueno, eta, adidez horretaz gain, ze gauzak eitu dituzu, ba, zure kartan, edo zen motatako, zen karta ematen dezu, degustazio menua, zen motatako karta dakazu, alegia. Ba, dauzkau, hori, ez, jangelan, pintxotaz aparte, jangelan dauzkagu hori, ba, karta, bai. Platerak bus, ba, banatzeko, bakoitzantzako, eta gero dastaketa menua. Baina zertan oinarritzen den gure karta, azkenian filosofia hau da, ez? Euskal sukaldaritza landu, bai. Betiko sukaldaritza hil landu, bino azkenian sukaldaritzek ematen digun askatasuna erabiliz. Ez dakit, sukaldaritzak ematen digun askatasuna esan nahi dut produktu berrik, bai, kanpoko poco... produktu, pixkat, askatasunakin... Ba, ez gara gelditu piperrautza tipula eta... Tabaratxuia. Bai, txibita, tabatzuitan, baizik eta gaur egun, hainbeste osagai dazkau kanpotik etortze zaizkunak, hain honak, ba, horri biltza izela ire oida. Ikutuak ematen, beti errespetu batekin, baina, bueno, askatasunakin, ez? Ona, ona. Eta, adibidez, badakazu degustazio menu bat, edo dana kartan iten dezu lana? Bai, degustazio menua badaukau. Vale. Azkenian da... gure sukaldaritza edo gure txia ezautzeko, nik esaten duten, ba, modu oberena, ez? Dudik, ez? Bizit, lehenengo bizitan, ba, hauek zeiteute. Claro. Dastak eta menu hartu, eta... Ni gaina hori asko gustatzen izatik, anola dakazu, ba, lau bost platertxo dastatzia, erdila, gehiagi pasagabe, zelatutan jutezea, dana nahezu dastatu, gehiagi eskatzezu, eta nahi tripaka hundiko egek hartzituzu nien dastatzen, da geho, ateatzezea atrabezka bai, bai. Jatetxetik, da hoi ez moda hoi pasatzen. Moda hori moda pasatzen. Zorionez, bai. Bueno, eta zuen platerei, nono baten dizue ikutu hori zuena? Bueno, Baitasunakin azteko eta behi, no? Sokeri, goxatzen. Bai, ez. Ba, aipatu dudan askatasun horrekin, ez? Edo, neri nola gustatuko zitzaidan plater hori jatea, ez? Ba, lehatza saltsa berdia batian oinarrituta, nik ze igoko nun, edo ze jeitxi, edo ze aldatu, edo txerrilla jarri, edo ez dakit, ez? Ba, pixkat askatasun horrekin lan nahin, eta... Gaur egun badaude askatasun horiek, esatezuna, jopei, liupilla eta irugilarran bilduta, prejituta, eta... Joder, emate guatzea gaman, leheno azkenian nahi ez bihirakin beti, tesan, baina gio aldatzezu zerbait eta jendia garritutea, baina ondo dijo azkenian txerrilla eta raia, kezurra emate gu, baina laguna hundilak dira, bai, bai. Txerrilla eta itxaskik, itxaskik eta raia. Eta, zuk ustezu, Paul, zukaldaritza tradizionala indarra galtzen nahi dala? Bale, zure kaso, baina, segun ze ikusten dut, apiskat, desfasatzen nahi gehala apiskat, eh? Baliteke, baliteke. Bale, ez da? Ba, horretikan... bueno, oan fusio asko sartu da. Bai. Toki askotan kanpoko errezetak eta holako platerak aidia sartzen, ez? Horregatikan, ba haude hemen taldetxo bat non... Oinarri heldu berdiuna, ez da? Eta respetua, ez? Bai, dudik gabe. Hemen ebai egin noiz erreportaien bat, hau ire jatetxen ebai, eta beste atutan, eta... Estamos en peligro de extinción, esatik jendiak, eta ala, que azkenian kostaitegik esatekena jun, eta kartan arraizopa bat opatzia. Eta zaten, mekatxiz, lamar, arraizopa bat ez da hon, arraizopa, eta betiko gauzak, isatu erbat, o menestra bat albarda guta, oze, guria dana, ez da? Guria ipiskat heldu inmertzaio, ez dela eskapo ingo du, eta gure kultura da azkenian, ez? Bai, dudik gabe. Ona, Paul. Bueno, hemen lehendabiziko urratzak eman ditugu, Hor barazkitxo jarritu martxan, nik hemen eba ikusek porrua eta goxatu ja guain pixkat, ingo duna zanpatu hemen buru hauek. Betu zezuko ateatzean, Honen mamila daka buruan barruan, hau bai aprobetsatu inbiar dela. Ingo duen pixka zanpatu, pixka gehiago goxatu, buru katea, eta gero, botako duna da, azafrai pixkat, otarra izkak eta barroa, eta ingo duna da bitartean, erreportai bat ikusteakun, vale.
Eta erreportaian bueltan, helduko jau berriro errezetai. Ba, zehazki jungo baitu kata 4a, bagizu ostreria, nunda hon, gurume ondon, eta indigue orburuekin, sasoiko produktuekin errezeta bat, guazen ikustea. Eguardion, goiko naiz gaur kata 4a aurkeztuko dugu. Okondeko plazatik Donostin. Oindala amairu urte sortu ginen kata 4, oister bat bezala. Ta alare indeuna da, ba, bueno, temperadako produktuak eta ba, jarri tabernan, da bueno, gudazkau hemen 6 klase frantziko ostrak ekarietakoak, eta oindala bi urte gun ginen Asturias aldea, ta handik beste bi klase ekarri deu. Beste bat ekartze deu, zeatikan, mediterrenotikan, baina normalki izateia frantzesak. Donostia jende ohituta da ostrak eta jaten. Da, bueno, oso gustoa gaude eta gehienez Arkaxoneko ostrak jentia eskatze du. Normalki jendia etortzea ba eguardiano aperitibo bezala hartzea, ez? Txampainekin o txakolinekin orain. Bueno, kata 4 ja aurkeztu dugu, orain pasa ber duzue sukaldera errezeta bat prestatzera. Carlos eta Joana gara, sukaldaria eta zerbitzaria, eta gaurko errezeta orburuak parmentier patatarekin eta jo blanco saltxarekin. Eingo dugu. Lehenengo daukagu prestatuta orburuak, egosiak, parmentier ja prestatuta daukagu eta saltxa eingo dugu. Hasiko dugu ingrediente guztiak nahasten turmisa batekin egiteko gure baratxuri saltxa. Goizetik ireitzen dugu, sortziretan, eta posible da gozariak hartu, ostrak edo urdai azpikoa egun guztia. Estean zehar, pues menu ematen dugu, edo menu erdia posible da baita hartzea, eta gero karta daukagu. Gure kartan daude ceviche, alkatxofa frekituak, adibidez, edo solomillo, edo kokotxak, eta hartu ezakezu razio osoa ala erdila baita. Baratxuri saltza prestatuta daukagu ja, eta orain Carlos moztuko ditu orburuak, frijituko ditu eta gero ja jarriko dugu platerran ja. Hemen daukagu betiko sukaldea, pixkat gaur egunko toke moderno batekin, eta zaintzen dugu asko nola ateratzen dira platerrak, eta hemengo produktuarekin asko lan egiten dugu, gaur adibidez tudelako orburuak dauzkagu. Bueno, orduan hau da gaur platera prestatu deuna, hala ere, nahi baizue etorri kata 4a ostrak eta jatea, ba, etorri. Bueno, Joseba, zuinean, hemen gaude. Topa! Ona, kuadrilla, ona! Egitza zan, ze gauza ona dianula, Olako taberna pintxo informalakin goxu egin eta ezin hobia. Bueno, besarka da bat, eta jarraitu goxatzen, eta goxatu arazten. Gugurian jarraitu berdeu. Hemen txebeitu, ze itxura hartzen nahi dan hemen Paulek mostu digun tipula, bueno, tipulin jakasun dan, eta zena joa, gurinetan goxatu deu, guain botako dio, arraiz alda, eta murrizten utziko deu. Gatza pixkate bai botako dio, bale? Gatza pixka bota, eta bago astxerriki txarraka. Bale, Paul, hemen lagunduko jakena guain dek, hemen, gio, nastutzeko hemen, ingo deuna dau, dana brunoaz txikilan, bale? Gio, salteo txiki bat emateko. Orduan, jute daiz prepatzen hori. Vale. Hemen lagoia platertxo bat bertan usteko gauza txikituta. No. Organiko bat bertan bota zakarreta. Vale. Eta inberdetena da, beitu, buru hauek ja nahiko zuku batea due. Beitu nola dauden. Beitu zei txura dakan ja porru honek. Baina nire hemen jarriko ditu gainean, tazken dengo zampada emango diet, bale? Ez da ia ezer gelditu. Xamurta hori dek, osatu zut dana, eta bertan daun xamur dana, bueno, aragi dana, mamila alegila, bertara jutia. Bale, gehiena junda, betu porru honek jase itxura hartu duen, Hoi ez da porru, Hoi ez da porru baina bakarrikan, ez. Bueno, zuek, badakite bai, arduei nahiko garrantzia ondila mate jo zuela, ez da? Bai, saiatzen, ja, hoi ez da nere mundua, ez da nere kontua, baina kontatuko izuet, bai. Hori maite mundua da, ez? Vale. Eta lehen aipatu dugu bezala, ahortan ere pauso bat aurrera ematen saiatzen ari gea. Vale. Eta, bueno, ahortan gabiltza, ez? Azkenen aukera eta maite egiten ditu, eta saiatzen gea pixka bat bodega txikikin eta lan egiten, ez? Ba,
baitare behaiek mimatzen dituzten ardoak eta hori, hoiek. Hoiek goxatzen, ez da? Eta bai, ezin da, ez dala, bai, eosein marka hundiko arduak eta ez dakize, baizik eta bodega berexitan, da ardo berexitak, eta zaiatzen zatera bai gainea, bazekiet hemen, ez da, herrio xakuak eta bertako ardokin ibiltzia, ez da? Araba herrio xakuak eta bar, ez da? Txakolinakin, bueno, bastante ondo hasiera, fuerte hasiera. Zue familiko bodegan edo hortan, ba, ere lana egiten dugu asko. Eta aigean hauan ezagutzen edo, bueno, guri gustatzen zaigun aukera bada txakoli aparduna, ez? Aparduna. Nei asko gustatzen zain maite ere bai, eta pixkat aigea sartzen, ez? Kabatik pixkat atera, eta txakoli aparduna. Txampaina, kaba, da guria da gaune, ba guria indarra eman, ez da? Oida. Eta egia esan bai txakoli mundua zenbat hobetu dan, eh? Bai, bai. Bai, lehen omentezun txakolina, ba, beti zala ardo bat, oso azidua, eh? Bai. Hartuta bihotzerri amatezuna. Bai, bai. Baina ikar harria da bodega guztitan, zenbat aurreatu dan historia, eh? Ezkenia, ba, jendeak asko zaintzen du, eh? Zaintzen duten produktuak, salmentarako eta... Eta, bueno, ba, baina oandikan badao, betiko txakolina nahi duen klienti hori, ez? Bai. Eta beste zehoz ematen maldin maio zuen esate dizula. Hau ardua, hau ez da txakolina. Bai, esate, bai. Hortak hori bai, euki behar da olakoak bai, ez da? Betiko euki behar da. Zenbat ardo mota desberdin dazkazuek hartan barruan? Ba, zenbakia exactamente ez dizut esango, zetik ez dakit. Baina inbertsio handia da osartuta. Dirua bazio osartuta, ez da? Hor bada, de harra da, eh? En jatetxeta junda, bodegan maitea zuzuna dakaenak, ez da? Ezkenean ardua eskua eman da dihua janari jakin, ogitza eta ardua, eta ezkenean janaria garrantzitsua da, baina arduan batek ez baio laguntzen, ez da, inborobila eguna, ez da? Guk iriki genunean, gauza bat argien eukan, jangelako sarreran, nahi genuen lauki, ba, ezea bat, vitrina bat, eta kaba bat, ez, hor sartuta, sartuta arduak ikusteko lasai, eta gainea egiten diguna da, pixka separatu, ez, jangela eta tabernan ambientiak separatzeko, ba, erabili dugu kaba, edo historia, ez? Ze ona. Eta, orduan, ez eskentzen zuaz, genien aperitibuak indabesti hola pardunen bat, eta gero jendia aldatzen jutea arduak, o jendia oso tradizionala da, aztean arduak bukatzeu janari ja, o nola ite? Bueno, denetik badau, batez ze... zenba lagun dauden mailan, ez, horren arabera aldatzen da, ez, baino guk beti gomendatzen dugu. Txakolina pardun batekin, edo txakolina, edo kaba, edo txampaina, aperitibotik postreaino juntzaitezkela, ez. Et, baino, segun eta zenba lagun dauden mailan batez ere, ba, lagun baldin badaude edo, ba, normalean azten dira pardun horrekin, eta gero aragitako edo... Ba, beste zebait eskatu da, aldaketan bat, ez da? Hoi da. Hau, hemen dikan moztu berdit, horrela xe, haber, lomitoa bateat ziten garbi, hemen dikango lehen da, vale. Hemen dikane jungo naiz, eta saiatuko naiz, ja, espinei gabe ateatzen, nola gero txukun egingo deun rulitua, ez du nauki berda espinak hortantzan, erdin. Horren hemen dikane hartu behar detau, horrela egin, rast, horrezkatetatik anjute naiz, eta dena garbi ateatzea. No. Ba, goaz, txerrek itxarraka. Bueno, Paul, eta hau dena, inun ikasiek, zein izan degire, gire maixuak, edo nun ikasi izan dega guztia. Bueno, ba, ni hasi nintzen sukaldaritza eskolan, ez? Bai. 16 urtekin, Berillon ikasi nunik. Vale. Eta antxe zeon horrazpilan Ilarra jatetxia. Ilarra jatetxia. Bai. Eta ni eskolatik anatetzen nintzen, ian ordu bitan, ba, area joten nintzen zerbitzura, ez? Antxe saltxeatzeko, eta pixkat, aber zeintzen sartu behar nun mundua ezagutzeko, ez? Vale. Eta nik enekin, sartu behar nintzen, no ez? Bine hortxe nintzen. Ikasten, azteko eta behin ikasi. Obeintzat ikusten. Eta, bueno, ba, jonitzen sartzen, eta pixkanaka, sartzean hainan, initzen, ba, gehiago engantzatu. Pixkanaka. Eta, zer, gustuak inartu guan, eta... Asi eranik enakin, non sartzen nintzen. Bino, sartu eta geho, kontuatu nintzen... Oina izen dula. Bai, bidea hori, pues, netzako inezola. Eta, entzema, denbora irauntzen un jatetxe hortan, edo nundik noa ebilizea, zure lendabiziko lekua iriki arte. Bueno, amar urte, amapik urte izan dira sukaldetatik bueltaka, ez? Nere jatetxia iriki baino lehen. Eta, bueno, ba, ebilin izan Mirador de Ulia, Bokado taldearekin ere ginen lan, bueno, Afogo Negro nere bai, ba, Donostiko, beti Donosti, bueno, Mallorca lare joan itzan, 19 urtekin. Han asko ikasi nun baitare,
nausi zorrotze bat nekan. Bai, eh? Eta arrek asko exigitu, baino asko lagutxizia. Baino dutorri zaike, bai. Egia esan momentu horiek gola izateitu, gorra izateitu batuta, baina luzeako honak izateitu, ez da? Eskertzeko badakat horri. Ba, ez da? Nin ere lehendabiziko jefe kozina bakizu zein izan zan? Zein. Aldan ondo, hemen, Donostin da ona, Mikel Maian egera Mateu. Ba, bea izan zan. Bea, ginen, onzion, zukaldari buru, eta mutil zorrotza ere bai, eh? Eta horre honitzen, eta, bueno, bea zan. Zukaldari buru, eta gero neri izeko eba zan, gozogintzako burua. Eta egon itzan, bai, gazillan, gozuan, pintxotan, geho izeko ginbukatu nun, baina Mikel zan ere irakaslia, bai, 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 bai. Osa, atxe etzan. Aita, geho, aita, kanpoti beira, ua, bai, beti beira. Baina ez, aitakin parez pare egia zan, ez zaitokatu jatetxen lan aitia. Ez, ez. Eskerrak. Igualen itzan, zukaldari izango bestela. Jakintzazun. Ondo. Bueno, hemen goaz, txerrek itxarraga, bagoaz, eh? Honei, energia pixka gehiago emango jo, hemen daola dantza, baina xoabe, eta nahi dut danea murriztia, gero birrintzeko. Eman eurra ba. Eman goiote eurra pixka gehiago, bestela eta egun murriztuko da. Eta, etzi zun eman bertigua zure negozio propioa irikitzeko, edo bazenekin buru belarri nahi zendula horreaino iritsi? Miki, ideik enakan. Ineik ez, ez da? Hore iritsi nahi genula, beti maitekin ez, elkarrekin. Hoi bagenek igun, baina ondo jongo zen, etzen hori, ikigun, ez zen ikigun, ez? Eta bion artean ba pentsatu genuen, ez? Ez bada gure bizitzako inbertsioa izango, eta gaizki ateratzen baldin bada, pertsiana itxi, eta kalea ez baldin bada juten, edo zubi baten azpira, zergatik... Naiko ondo, zergatik, espina hori gendu ezu, ja probatu ezula, ez hori da? Hori da, ona, eta hola izan zen, apostua. Egia esan, sartu belbaiz inbertsio baten, da geho zubi azpilan bukatu berba, egaizki ateatzen bazaik, ba... Ba, pentsatu ondo. Ha, pentsatu hemen. Ondo, pentsatu ondo, duio, abe, igual aurrena ondo kubritu, eta geho egin aukera, ez da? Baina, ez bada probatzen, ez da iten, baina geho geho, datu garrantzitsu bat iruditu zaitekena, 10 urte izan illa zukaldari buru, zukaldari munduan, ez da? Zukaldari itzan munduan, alegia. Eta jendia batzutan, ni usten dut, ogibide guztitan, eh? Hendia, bi urte dihoa pintatzen da, ja usteu pintore profesionala dala. O mekaniko jasartezea, eta irugarren urtean ja ustezu, eta zukaldian, eotezea lau urte, eta pentsatzen, baina azkenian, 10 urte bihar dia, tipo batek, jakiteko, noizan profesionala, ez da? Behintzat ofizioa zer den. 8, 10 urte bihar dia, zeatik, bizitzak gora bera asko iteitu, eta postu askotatik pasa bihar da, eta behitik hasi bihar da, eta gorak ajunda, goian mugatuta. Bi urtean goian balin bazaude, da, gauza asko galdu dituzula. Ez alda, ala. Ba bai, garrantzitsua. Batutan, ba, jendia berotuitea, eta nik eskatzen dio pazientzi pixkat. Goxatu, ikasi, alde batetik bestea ibili. Eta alde batetik bestea ibili, nik esaten dut askotan, ikasteko zein, eta ze ezin. Ez alda, ala. Gauza honak eta txarrak. Txarrak. Azken, ne ustez poliki joan berdela, ez? Poliki joan biara, poliki, eta urratzak honak eman, da ondo zapaldu, eta askotan hori, usten deu baki gula, baina, bizitzan, eta geho sasoitan, da geho sasoi batutan gauzatzu gertatzea, ja, eta bestetan beste batzuk, eta, ha, eta geho sartzezean nian lan toki olako batea, eta kudeatu behar dezunean, ez da platerak prestatzia. Ez da, eta ber, barra bat eramatia, baizik handia, enpresa bat eramatia da. Eta pertsonak, jendia, eta... pertsonala, produktuak... Diru kontuk, neire inoiz eta eskitela gehiagik gustatu, beti hori anaiak ematen zizkin, zorionez. Nere kasuan maitek ematen bai. Txu. Eskerrak. Ona, garrantzitsua. Bai, zeatik, gauza asko, pasatzen dira, eta dana kontuan eukiberdia. Ai, baina, noski baietz. Ola, xe. Eta itxierak, eta pandemiak, eta historiak, eta pasa inberdia gauzak, eh? Gestilua, bai. Azkenian, zukalde nitia txian errexe izatea, baina, geho, profesionalki, gauza asko pilatzen dira, ezta? Bueno, Paul, eta pandemia aipatu deula. Zemuz pasazen duten pandemia? Gogorra izan dek, ezta? Bai, batez hasiera. Hasiera. Guretzat, bueno, tope gabiltzan, ez? Eta derrepente itxin behar dezutela. Bueno, eta geldizezea esposa batzukin bezala, ez hola lotuta. Eta zin mirardian niko hain, ez da? Eta guan zer. Eta etxeko lan batzuk ingin izkin, gauzak ondo lotu genitun, eta esan genuen, bueno, gure esku ez dago. Orduan, zein godeu ba, oi hartzunea jonginan, nere amanetxea antxe terrenuare badakago, eta antxe obilginan olioa jarri beste gauza batzuk iten. Umek eta asko disfrutatzen zuzten, guk ebai. Eta inginean lasaitu,
Eta, bueno, dana martxan jarri zanean berriro, ba, berri zen manos anahora. Berri nekin zenioten, da, bai. Bai, zehora asko bat zen, jatetxe asko bi, bilakatu ziela etxea emateko eta bestia iteko, baina azkenean zen, ia, beste enpresa bat sortzia, bai, ez da? Bai, eta ze altak eman, ze aktibidadia, eta, bueno, azkenean guk erabakien un hortxe elditzea, eta... deskanso pixka bat bezala hartu genuen, eta, bueno, ona, ba... Ona. Eta hor adibidez, zu esan duzu, emazteak inzaudera buru belarri, baina taldean jende gehiore bat zaudete, ez da? Bai, bai. Zenbat lagun zaudete, ja? Ba, guan amabos bat izan dugu. Amabos lagun, eh? Nio. Azkenian, ba, itzein dugun evoluzio horren bila joteko, bai. Gauzak zaindu behar dira, eta zaintzeko, ba, eskua behar dira, pertsona behar dira. Dudi gabe, dudi gabe. Eskulan abiar da, eta gainea zuek egiten dezuen betiko, no, materia primakin, da goxatu, eta, bai, askotan gaude, guain, jatetxe asko, bai, jartzen duela eta kroketa berdina topatzen duela leku guztieta, claro, baina hori ez da, claro. Eta bidezkoa, ez da. Ezkenian gauzak etxian itxeko eskua behar da, materiala, gabe. Denbora, batez ez. Dugi, behitu hau, hau, oh, eharra itxura zekakena horre guantxe. Horre ingo diuna da, behitu. Artoi dina botako diogu, baina tanto bat, gehiago ez, hemen da kau ja, hau listo, hau egosita. Hone ingo diuna da, tanto bat bota, artoi dina, nama jo badakizu, artoi dina botatzeko beti, inbiar dela pixkat ligatu. Eta beti inberda guretan betu. Kasu honetan, hemen dakatela, arraizalda pixkat. Ingoet, goiadak atxo bat hartu. Arraizaldara bota. Hemen naztu. Eta inbiar deuna da beti otzian grumito dana kendu. Eta grumito dana kentzen dizkio unian, betu hemen zein godeun, eh? Ota arraizkak barroa. Hau, txorrito txiki bat pixka saltza ligatzeko. Bale, ni uste dana ez du labiarko. Eta honi, huelta eta huelta eman da, eitu nola potoldu zaigun, harto irinakin, eta hau, bere beruakin jaingo da. Eta listo ukiko deu, gero lupila betetzeko. Hoi pinta. Eharra pinta hartu ikorrek, eh? Bai, eharra zekak. Eta hau utziko deu hemen goxatzen, hau murrizten gero birrintzeko, eta horri automati bakarri falta zaio. Ezin jo be. Eta ingo deuna da, erreportai bat ikustea jun, eta huelta ingo deuna da, lupila bete, barazki konekin astu, eta hoi birrindu eta iragatzi. Ados? Ezial. Ba, goaz txerrek itxarraka. Ba, zehazki goaz humo pizzeriara, eta indigue pizza berezi, berezi bat. Goazen ikustea. Eguardion Joseba, Donostitik Aitor naiz eta humo pizza aurkeztuko dizue. Bimila eta hogeieko abuztuan hasi ginen proiektu honekin, baina atzeratu zen pandemia gatikan. Zergatik aukeratu dugun gros auzoa, auzoan ez zegoelako egurezko labea zakan pizzeria bat. Ta jende gazte pila bat ibiltzen dalako, Zuriola egondartzan, eta auzo osoan. Gure produktu printzipala pizzak dira, baina bakarik ez dugu pizzarik egiten. Beste plater batzuk baditugu. Aurretikan izaten ditugu ba, burrata, etxean egindako burrata eskuz eginda egunero, eta labean egindako barazki erreak eta haragiak baita ere. Gure kartako plater guztiak labean egite ditugu. Proiektua ezagututa gero, goazen Espainiako txapelketan egin genuen pizza bat egitera. Hemen gaude Andresekin. Kaixo. Ta prestatuko dugu bakailau pizza bere pilpilarekin. Pizza honetarako erabiltzen dugun bakailaua labean egiten dugu. Olioa, baratxuria eta piperminarekin. Hasiko gara orain masari forma ematen pizza egiteko. Naiz eta pizzak egin, nahi genuke euskal sukaldaritza hurbildu gure pizzeriara. Ta horregatikan hasi ginen bakailau pizza hau egiten. Pizza honekin 2022an izan ginen sailkatuak Espainiako txapelketan. Espainia osoan 7 jatetxe izan ginen aukeratuak txapelketa ontarako. Ta oso harro gaude honetaz. Pizza prest dakagu eta labera sartuko dugu ja. Prest dakagu gure pizza, labetik anatea dugu ja, eta bukatzeko bere pilpila eta perresila botako diogu. Bueno, hemen gehatuko geha Andrestani gure pizza daztatzen. Zuek nahi badez dute probatu, ona etorri.
Humo Pizzara Donosti. Eskerrik asko. Aupa Aitor eta aupa Andres. Iarra pizza bakailuakin, eh? Tokio na. Proatu aldezu, pasaltzea hortin atzegula. Pasatuko hartzea. Bueno, ni pasan hau, baino bakailuena ez diajan eta horren bila pasatu beharko naiz. Bueno, hemen ikusi zo, pizka txukundu deu, hemen da gau lupila garbi, espina igabe, eskata igabe eta eserre, eta birra zio ingoitut, erriti moztuko ez, eta hemen jarriet ura egosteko bertan, bale. Hemen da gau nabitu brunuaz moztutako barazkitsuak, ze itxura dakaen, eta inbiartzeien bakarra da, kinoa barra bota, elkarrekin goxatu, zubaxuan, eta hau platera latzeko, ia listo dakau. Eta hemen inbiar deuna da, tipula, eta azena joa, indeu gurinetan potxatu, arraizalda bota, murriztu da arraizalda, eta bain ingozuna da, birrindu, berta pasa, dena ondo birrindu, eta gero iragatzi, eta txukun-txukun jarriko deu, bale? Asko murriztu zaigo igual, pixka potolo gilditzen bada, gero ur pixkateo botako jo, bale? Goxatzeko. Venga, hoy zure kontu, eta ni arraia beten zekungo naiz. Hemen gehatu zaigu marmelada hau, eh? Bua, ravioli batzu betetzeko hori, gauza eharra izango. Hemen izkutua jateko. Bai. Bueno, esan dako ingo dugu. Lanian jarri, eta bingaina eman. Ingo etena da hemen, erriti moztu bingo itutelako, bale? Hora, ingo dugu, bimoztu, horrela jarri, gatza bota, bildurri gabe, bueno, bildurri gabe puntxuan, eta geho ingo duguna da, film plastikoa jarri, eta bertan kiri bilduko dugu. Bale. Bueno, eta zesa, zoi honetan guain otzailian, bueno, ni pentsatzen dugu, ja, tamborra da eta pixka pasa, baina, bueno, hemen asteburutan da beti da oliua guen Donostin, ez da? Hombre, asteburuan beti bada ozerbait. Beti da ozerbait, ez da? Bai, oizuretako. Asteburutan beti bada ozerbait. Baina, bueno, guain laster ja, ia, aste zantutako prestatzen, ez da? Hau ez da gelditzen. Ez, bueno, astian zehar, lana guan garai honetan, ez dago gehiegi, baina beti dago zerbait asteburutako prestatzeko. Claro. Ba, eta jendiako porrak hartu, eta ez tegize, eta beti dago zerbait, ez da? Aste santu ementxe dago, eta horretako ere prestatu berga, ez? Aladek. Bueno, ze sasoi bakoitza nola banatzituzu, adibidez, enkartaldaketak, ite zu enkartaldaketak, ez da? Baka zuen fetxa batzuk igualden iruia etian behin edo zeia etian behin, udako... Ez da olako eskema txiturik, ez? Vale. Eskenean gu, pixka produktuekin eta oiekin goaz, produktuen markatzen digut noiz egin aldaketak, eta gero baita ere zuhur puntatik atetzen denean. Bai, ez da. Eta hori garrantzitsuek, hola eko guak initeitu gauzak. Zatik, obligatu taiten genian ja, ez den berdin atetzen, eh? Bai, o plater bat eta igual aspertu geha, edo beharra dakaz, bueno, produktua bukatu inda, edo, bueno. Bai, sasoia pasatzen nahi da, eta, bai, gehien bat horrei behira horren, ez da? Bai, horrekin. Vale. Eta, baina joango, ja hor beti daude plater batzuk ezin dianak aldatu, ez da? Etxian beti ezin egon behar duenak, ez da? Ja, damazkigu 10 urte enpresakin, ez? Bai. Eta badaude batzuk ezin dela ikutxo. Bakailua da bat, bere tripakekin, belarrik eta muturran gisatu bat, baita ere hori ezin da ikutxo. 10-12 urte damazkitenekin, eta ezin ikutxo. Eta horiek hor behongo ja beti eta beti egon behar du, ez da? Eta bani jua bestia mila, venga. Eta adibidez, ez azoi gustatzen zaizu zuri gehiena? Hombre, udaberria, produktu entzat, bateze... Oparua ek, ez da? Ba, baratzeko produktu oso goxua da, udaberria. Baina udazkenan, ebai, ez? Udazkenan ontxuak, alkatxofak, baina udaberrin, ba, beste hilarrak, esparraguk, esparragotxuak, bueno, badazkate... Ba, altxortxo batzuk, ez? Dudi gabe. Baratzeko altxorrak. Altxorrak alanta gainia. Bueno, eta adibidez, jaiegunak eta nola egitetik? Izte alde zuek jatetxe egunen baten, nola lako deatzen dezu? Bueno, ba, guk astelenetan izten dugu. Ze nik uste mundu guztiko museuak astelenetan izten dutela, eta gu museoak inguaz. Bale. Eta bai, eskutile mantan zaudete San Telmo museoak inda. Museoa irikia baldin badau, gure bai. Zuege bai, mados. Bai, zerbitzu hori eman inbiar da, ez da? Claro. Bueno, eta guantxe adibidez guen dauden esparragoekin, ormuruekin, eta bar, ze platera itxe egiten? Ba, guantxe bertan ormuruekin, leheno esan dugun bezala, pixka tradizioa edo betiko errezeta horiek errespetatzen, haig egiten txirlakin saltza berdian. Tokeri gabe. Ze gauza ona. Ormurua, txirlak, saltza berdian. Horreztago,
inongo kanpoko produktu egin. Trikin baina ikata eser. Berezila batzu ja, txakoli txorrito bat igual. Eta ona, ona, ona. Den bezala. Ados. Hau egingo izkatena da, egosi. Egosi, iru minutuan listo dengo dia, eh? Badikoak barroa, nik uste platera erateko bat nahiko egikotela, baina bila sartuko ditugu egostea. Vale, listo, azkau egosten. Oire, listo? Un pixka botako dio, ondo da. Bota igual, geho. Tanto otxo botako dio, gero igual, iragatzi eta gero. Vale. Venga, bai, iragatzi, honea bota, ikusiko dugu berdun edo ez. Bai, hau kenduko janik. Vale. Harriko egitea botatzeko, oso ondo. Eta bagi txastik. Hemen gehatu zaigun historia hau. Bo! Igual epeldu ingo eta goiara akabat jarriko etonduan egoi lagungarri. Venga, epeltzen jarriko, hori ez dugu, alperri galduko eta. Espezial. Espezial, taka, hortxe jarriko zio. Igual bai behar du laur pixkat horrek, ez da? Bai. Hemen txepoten, bertan jarriko jat, eta hola bertako dana garrapatu goitugu. Bota. Bale? Txak, bertako dana garrapatu pixkat. Eta hortxe, nestuko eta. Eta eman horrea bera, igual pixkak egore bai, ez da? Bai. Bale, beste tarko bat, bai. Venga, basiak hori. Hori dena pasabera, hori berotu puntu bat eman. Inbiar dukenaek, gatzaleno pixka gota jo, menea zut astatu, eta berri puntxuan daun jakin. Eta ni berdin egin goet, hemen kinoa eta barazki txokine bai. Beti, astatu inbiar diagauzak, puntxuan jartzeko. Bueno, haure harra dao, gongatza eta piperra pixka gotako jo. Eta bueno, zure lan etikan, txer da gehien gustatzen zaizuna, Paul? Gauza asko daude. Gauza asko daude, baina nik... Esaten dutena beti da, nik goizian esatzen aizenean, bai. Lanean hiru, minion ez dakat sentimendu, ez? Ezkenean da, nire bizitzan ere eguna, ez dakat lanea joteko sentimendu txar bat edo, ez? Ja, zateko, desperta horia bostal dizpuzkatu nahi dekela eta holako ikan. Ba, ze gauza garantzitsua esan deken. Ezkeni posi jotean. Kung lanea, posi jun, goxatzea, ez da? Ze ona, ze ona. Hori da, niretzat garrantzitsuna hori da, ez? Horrei heldu oso garrantzitsua da eta hori. Zeratik, zu goxatzen nahi zean nien, askotan errexago goxatu da erazten dezu bestia. Hori, fundamentala dela. Dudik, gabe, fundamentala. Fundamentala. Bueno, a ber hori, bai, probatu, a ber gatzatan nola dakan. Rektifikatu berro da pixka gota. Eta nila bani joa platertxo baten bila, eh? Ondo. Gure platera, platera erateko. Bale, zeratik, ikusi zuen bezala, asan ello krema. Bueno, krema ez, zeratik, ez daka... Bo, krema baliteke, zeatik angurinetan egosi dugu, ez da? Bakizue pure batetik krema batea zertan astean, laktiko badalin baka. Eta honek urina badaka, eta orduan bak krematxo bada. Ingo duna, ja, epelazio gau, berua, eta ziko goea platera ratzen. Hemen hau, hau esan dugu pixka jarriko diogula, eta inberten arraia hortik atea, eta berrondo bateatzen zeigun hau, eh? Ez diuta egunero olako lan egiten, eh? Betu, bingo jotena da, buelta eman, beste aldetik eba egiteko. Azpitikan segurazki gehiago ingo ala, goitikan baino, buelta emango jo. Eta utziko dugu beste minutu bat horrela. Vale. Ateko dugu zerbait. Ateko dugu zerbait goxua egania. Hemen ingo duguna da. Goiara tartu eta azpin jarri. Bueno, eta orduan, azte hartetik igandia goizta atzalde egunero irikitzen zuen? Ez. Guain gauak asko jatxi dia, ez da? Gauia, azte arte gau bat inorre otia, azkenin guretzat behintzat ez dakaz entzorik. Eta udaran bai pixka gehiago gaudela. Vale. Azte azkenetik larun batera gauetan ebai. Baino negun... Eta udara arte, gaude ostegunetik, gauetan ostegunetik larun batea. Bale, piskat. Bale, ostegun gaua, ostial gaua eta larun ba gaua. Baina beste gauak itxita. Hau pikatu jakero gainetik botatzeko piskat. Eta eguardi guztik hortxe. Eguardi guztik hori bai. Aztelena ezik. Aztelena ezik, bale. Bueno, hau ingotena da atea, eta hau ingoa, baina fin-fina, xamur-xamurra eta goxo-goxua. Bale, haure, listo, hau ingotena da atea, bestela, gehiagin gozaigu beste arraipuzketa hori. Oan bizka zirujano lana badakazua. Bai, zirujano lana, segat hau guain, haber, film hori zemuz ateatzea jaten, leheno erreskiri bildu jat, guain beste aldak hainberkoit, eta bel, ez daigun desmoronatzen historia, ez da? A ber. Hor ziogakua, a ber, inberditena leheno araka, baitena iriki, eta egun goitena lauanak inmoztu, bai alde bat, eta, a ber, hola ateatzea zaiten. Lasaitasunakin. Patxadas. Gauzak hobeto egiten diata. Ahi da, teatzen. Bale. Hau jongo efinia, xamurra.
eta goxo goxu da. Hori bai, azala kurruzkari gustatzen zaio naentzako, ba, gobeto plantxan pasako gazun, eh? Hoi goiarakin jateko, bai. Goiarakin jateko, zio gau, bai. Lehen oite zuen, beti arla, arrai egozitak eta hola beti gaixuen zako bezala itezian, eh? Eh, lehatza egozitak eta, eh? Bueno, gaixo gau denian, olako relleno batekin maldimada. Oide, iepa, hemen relleno egez izaita pixkat, kendu kanpoa, aurrela garri, vale, papel pixka pasako jau. Peresilio dekin zein goit? Eh, peresilia, guain gaineti botako jau txukun-txukun jartzeko. Hau, eroi zaiten, hemen txegutziko deu, katxizla amar. Vale, eta esan dakua. Igual hemen, hau nola, holako mejungia dakan, hemen pixka gehiago jarriko zio borrela. Jakiteko zer dakan. Vale, hola. Txiki aliatzen egin aurre, no ez? Baina, bueno, nola ingo zua da honpena. Hori soberan ez ziok. Hori soberan ez ziok, seguru hori. Haure, honeago gargo dugu hain. Botako jo honen beste goiarak adabat. Gehiago, hola, xe. Vale. Eta guain, historia bukatzeko, hemen pikatu egiten peresila. Nola notatzen zukala jate nola pikatzen peresila, eh? Hemen batzu izatezio, pikatu, eta mandek, hortzakin pikatu duela gana, busketetan inda, guaizakin inda. Bueno, eta hemen txedak hau xe, eta honi botako tena da, lautan eta olio virginana. Eta, indeu, gorko, errezeta, lupilla beteta. Kompleto. Kompleto. Ba, besti gabe launak, mi esker horreoteatik, hemen txedak hau, Paul. Zazpi tabernako, Donostiko Zazpi tabernako Santelmon da honan jatetxeko nauzila, eta zorionak jasoken eguzkiagatik eta gure partez beste eguzkidanak itzako. Plazera guria. Bueno, lagunak, adio.